dauden. Hau da belako zaldizak, irintzi ditzen da. Dauda beran zaldikumian, hau potxoka bat, ordenadore kata bat. Garainu zaldi harra behorra, zaldi emitza, muxala, zaldikumi, gizakizek ezi bitxukrezta aurreko 4.500 urte baino aurretik. Zaldiz da itxeko askotarako erabili du gizakiak. Baserrizetan da, oianin edo bidaietarako edo zoritxarrez baita gerrarako ere. Zaldizak esker lortu dauz gizakizek mekanikazioa iritzi baino lehen. Dauda lehenguen egin dena. Zaldizan irudizak lehezezuetan. Hone dizaldi euskaldunek. Hau da zaldi karreria, hau zaldizan karroza baten iruten da, hau zaldiza baserri lanetan. No, yo, ¿qué opinión saben?